Aden bai, esan egin ziren hemen guek. Ez eguzu. Zera, arren jagoitxeko izan Angel. Nean ez lagun izan, garran izan. Da... Bombardeuen esan hil baina. Ez. Bombardeo ez ziren. Arre garran izien. Beste bat izan, bitu joti biltze bat, larra jati bai, Nikolas Mendiola Garai. Baina dela garai, ez ez naben, urte zarri nintzen biharra. Egon zan hemen intentetzian egon zan. Da, juen elgetara, da lehenengo nila bila. Elgetan hil zan orduen? Bai, elgetan. Betot, elgetan hor zintxortan bizante baten, hor zintzen. Juen da lehenengo biharren bila bien. Da beste bat izan izurtzako ego bai, nian ezien lagun bat. Izurtzakoa? Izurtzakoa. Alberto zena. Baina hain zan Teruel. Teruelen. Nian ezien egon zan tritxera gehien da, Teruelen izan. Da beste bat horrezketo gaur bizan, hor izan. Karo, hor Teruelen bakizu horre... Erua bizen... Gogorra gonzan hor Teruelen. Izorretako bibitzien hor. Hemen ez zeunek, konta iso kontue, zarroketik zematu gonzien, da bapesan